Eta azkeneko egune gaur ja bai oso nekautena ora. Baina bueno, Joker bi ikusiko dugu. Pam, param, pam, param, param, pam. Ze pasakoa psikiatriko hortan? Lady Gagakin zer relaziokiko? Ea ba, ea ba! Ondo, ez? Hemen asiento bat, hemen zini egarri benetan bakarri. Hau nun deskubrio, Osa, panakin hemen zehola, baina nintzen inoiz etorri. Eta, jode, hau goizeko sortzietan hemen aiatzetea, ordu berri dakezu ezerra ziteko. Bueno, hemen gaudenez, eta demora pizketak gaudunez, komentako izu eta ber, ze pelikula ikusi behar die bai o bai onena, niretzat. Bueno, dudaik gabe esan berdu, baina dudaik gabe ez. Ze, bueno, The Substance. The Substance, ze pelikula impresionanti, ez dakit dintzik. Hendik enbueltak ematen segite jat, eta hendik enpentatzen segiten, ze benetan sekuleku da. Eta gero oso gertu segite jo Anorak. Anorare, espektakularra. Bi hauek eta gero zein jarriko nun, ba, igual, o The Wild Robot, eo, baita, atzo ikusi nuna Andrew Garfield eta Florence Pugh'ekin. Vivir el momento. Akioetak bat. Lau pelikula horiek die momentuz gehien gustatzen zaizkitenak. Gero atzo ikusi nun Querer zeri ere oso ondo dago. Movistarren atatzea hemendi pare bat asteta. Eta on Joker, a ber zen mota on. Nik, a ber, ez dakit zer espero. A ver, venga. Bueno, azteko, pelikula erdike eo gehiago pasau dut txixeure batekin ja bukaran erten inbertzen dez ezin un aguantau. Horrek ez du jokau pelikula hau gustatzeko. Oin. Ez dakit, lehenengo pelikulan funtzionatzen zuen dana, hemen ez da. Oin, musikal bat da, kantuekin, kantaite de, vale, perfecto, eta hortaz aparte juizio bat. Nik uste nun, izango zara, psikiatriko hortatik eskapako ziela, eta geroan, gozamen ibiliko ziela sozeiten, baina ez, dana da kartzela hortan, eta gero juizio barrun. Eta, ez dira interesik sortzen. Euskile molestaitek gaina. Oi! Orduan, gogunaken ikusteko, baina decepzio potentia izen da. Bai, Andrew Garfielden pelikulako zuzendaiak egin dutela txixe. Lehenguen, gezure zen Johnny Deppena, baina hau egitea da. Jokerre gaskila adit, Ena oso ondo, baina eskerrak azkeneko gunetan. Eta ja behintzat bukadeun. Leheno komenta ditut. Ez, aurtengo pelikulai konenak. Aurten egile esan nahiko kalidade onda. Generalian.
hainbat peli internazional etorri dira eta hori eskertzea, azkenin. Paternope ikusteko egia esan, ez dakit bat egoik. Eta gize pasatzen zaten, Eta git, uste katarru garrapaetela eta... Amaitu da aurtengo 32. zinemaldia. Bueno, pelikula asko ikusitu, eta pelikula oso onak. Beraz, zapore honak entzuten naiz. 3. urtea hemen zuekin kronika hauek egiten, eta plazer bat izan da. Hemendik agurtu zaitu eta noi, eta ikusiko beha.